Saio hau Nafarroako gobernuak diruz lagundu du. Arratsaldeon guztioi eta ongi etorriak Xaloa telebistara egunez egun Iruin herriko txaketa zaratak saioan gaituzue. Gaur apirilak 20 dugu, osteguna, eta gaurkoan historia kontuak izanen ditugu lehenengo elkarrizketan. Horretarako kolaboratzaile batekin egoteko aukera izanen dugu, Peio Iriarte gaurkoan hementxe izanen dugu Amaiurko batailaren inguruan hitz egitera, baina 19. mendean gertatutako gerraren ingurukoa. Eta gaurkoan zaratak tartean saretik izanen dugu ostegunero bezala. Hori baino lehenago Aitziber iturriarekin ikus ditzagun eguneko lerroburu nagusiak. Arratsaldeon Larraitz, hauxe dira gaurko egunak utzi dizkigun lerroburuak. Eta ortzegun honek honako albiste hauek utzi dizkigu. Asteartean izandako auto harrapatzearen ondotik, Iruñeko udalak abiadura muga 30 km/h ezartzeko proposamena egin du. Armando Cuenca mugikortasun eta hiri ekologia zinegotziak jakinarazi duenez. Eta honen harira, Sadarkaleko harrapatzeari erantzunez elkarretaratzea deitu dute gaur arratsaldeko 7:00 Navarra Arenaren aurrean. Altsasuko auzian oraindik ere mobilizazioekin jarraitzen dute inputatuta dauden gazteen gurasoek eta familiek. 16.000 lagunek sinatu dute Altsasukoak askatzeko manifestua. Eta bertze kontu batzuk ere badaude ortzegun honetan. Osasun departamentua lehen mailako osasun arreta psikologikoko baliabide berriak sartzea aztertzen ari da. Babesgabe dauden 1.456 adin txikiko hartatu ditu Nafarroak. Krisia hasizenetik erabiltzaileak 166 handitu dira. Eta Karsuki eta Alaiki herria eraiki lelopean apirilaren 30 ospatuko da Baigorrin Nafarroaren eguna. Bertzalde Iruñako udalak ariketak arresietan izeneko programa aurkeztu du. Jarduera fisikoa eta Iruñeko gotorleku barruteari buruzko ezagutzak uztartuko dituen programa. Eta albisteekin bukatzeko Berriozarren emakume abertzalen topaketa feministak eginen dituzte. Eskerrik asko Aitziber iturri eguneko lerroburu nagusien berri emateagatik, orain Diario Navarra egunkariko azalarekin aurrera eginen dugu. Lerroburu nagusiak gaurkoan eta ia egunkari guztietako protagonista dugun moduan, Ignacio González, Madrileko presidente ohia iruzurragatik atxilotu dute. Hiriburuko ur enpresako 60 milioi lapurtu omen ditu, Hego Amerikan enpresak erosteko diru kopuru gehiegizkoa erabiltzen zuen. PP alderdiak alderditik kanpo utzi egin du Ignacio González eta Agirreren kudeaketa aztertuko dute. Gaurko argazkiko protagonista nagusiak, neskato batzuk ditugu futbolean jolasten, neskek taxoare hartu dute, honelaxe izendatu dute lerroburu nagusieri, argazkian San Fermin ikastolako eta Liceo Monjardin Beko taldeko partiduak ikusi dezakegu. Eskolarteko nesken lehen txapelketako lehen finalista ordeak jakin dira dagoeneko. Eta bukatzeko Arantzadiko zinegotziak Iruñeko abiadura 30 km/h jaistea proposatu du. Eta aurrera egin dezagun Diario Noticias egunkariarekin. Lerroburu nagusian ere PP alderdia protagonista nagusi, PP alderdiaren iruzurraren putzua geroz eta handiagoa Ignacio Gonzálezen atxiloketarekin. Agirreren bigarrena eta 11 pertsona gehiago atxilotu dituzte, kasu honetan, Cristina Cifuentesen aurkako zentsura mozio bat egon litekela ere adierazten dute Diario Noticias egunkarian. Gaurko argazkiko protagonista sute bat daukagu, izan ere Olatzeko irin lantegi abandonatu batek su hartu zuen. Sugarren ondorioz 2013an itxi zen Wizi Leidan suntsituta geratu zen eta argazki nagusian suhiltzailea ikus dezakegu sugarrei begira. Bukatzeko beste bi albiste gehiago, batetik Nafarroaren eguna apirilaren 30an ospatuko da Baigorrin eta bukatzeko antzerki kontuak
izan ere Martxel Rodriguez eta David Bernues Max sarietako finalistak izango dira. Eta bestelako kontuak gaurko Gara egunkariko azalean, Lerroburu nagusiak hauxe dio, 3 epaile egon ziren ospitalean Oier Gomez aske uzteko balorazioa egiten. Fiskal batekin lagunduta joan ziren, larri gaixo dagoen presoarengana. Astelehenean jakinen da erabakia eta ondoren euroaginduak desblokeatu beharko lirateke. Gaurko argazkiko protagonistak PP alderdiko hainbat bozeramaile ditugu, tartean Gallardón, Esperanza Agirre eta Ignacio González ageri dira. González Agirreren bigarrena, PP ustelaren azkena, esan bezala PPren barruan dagoen ustelkeriaren tamaina agerian utzi dute azken atxiloketek. Bukatzeko nazioarteko albiste bat nabarmenduko dugu lehenik, Caracaseko kaleetan 2 hildako daude, eta bukatzeko etxera bueltan Derio munduko nekazarien epizentroa izango da. Eta berri egunkariarekin aurrera eginen dugu, Lerroburu nagusiak argazki handi batez lagunduta, hauxe dio, fiskalak ez du aurka egin, Oier Gomez euskal presoari epaiak zigorra etengo balio, prokuradoreak ez luke aurka egingo. Astelehenean hartuko du erabakia auzitegiak eta gaurkoan Oier Gomezen aitari Carlos Gomezi elkarrizketa egiten diote berri egunkarian, haren adierazpenek hauxe diote, Oierrenak mugarria izan behar du presoen auzia konpontzeko. Lerroburu txikiago batean erdialdean, Espainian aurrekontuen ituna EAJarekin ia itxita duela dio PPek. Negoziazio bilerak areagotu dituzte azken egun hauetan. Eta beko aldean beste elkarrizketa bat dugu, argazki batez lagunduta, Jingai Talamoni, Korsikako asambleako presidenteari elkarrizketa egiten diote, eta hauxe dio presidenteak, sakrifizio handiak egin ditugu, baina balio izan du Korsikako herriak bizirik irauteko. Eta bukatzeko Euskal Herri Irratiko lagunen agerkariari dagokionez, 3 albiste nabarmenduko ditugu, batetik musika kontuak, Paroko taldearen akustikoa uinetan, bideo bat eta guzti jarri dute Euskal Herri Irratiko lagunek, bestalde Iruñan 30 km/orduko abiadura ezartzea proposatu du Arantzadik, eta bukatzeko Nafarroaren eguna apirilaren 30ean izanen da Baigorrin. Apirilak 20 dugu gaurkoan ostegune, ikus dezagun zenolako albisteak utzi dizkigun gaurko egunak Iruñean eta Iruñerrian. Iruñarekin hasteko jarduera fisikoa eta Iruñeko gotorleku barrutiari buruzko ezagutzak uztartzen ditu ariketak Harresietan izeneko programak, zeina apirilaren 26an hasiko den. Hiriko parkeetatik abiatu eta Harresietatik igaroko diren 8 ibilbide ezarri dira asteazkenetan eta larunbatetan taldean ariketak egiteko. Eta ostegunero bezala joan gaitezen lehenik eta behin Uharte aldera, ikasle euskaldun eleaniztasunak proiektuaren inguruan, Uharteko eskolan, Uharteko udalaren eta Zumedia Gerekin lankidetzan, ikasle euskaldun eleanitzak proiektua jarri zuten, martxan aurreko udaberrian. Inkesta betetzeko epea apirilaren 1-tik 22 egin dezakezue udal web orrialdean. Eta 2017 urteko lehen 6 hiri eta landa kontribuzioari dagokionez, ohartarazten da 2017ko hiri eta landa kontribuzioaren lehenengo 6 ordainketa epea 2017ko ekainaren 5ean bukatuko dela. Eta bestalde apirilaren 18-tik 21 bitartean, 2 data hauek barne, liburutegia itxita egonen da oporrengatik. Eta Uharte alde batera utzita joan gaitezen Xulapain baiara aldera oraingoan, ludoteka zerbitzua izanen dute Aste Santuko hainbat egunetan baiara honetan, apirilaren 18-tik 21 hain zuzen ere. Eta bestalde etxebizitzak zaharberritzeko diru laguntzak emanen dituzte Xulapaingo udalaren eskutik.
Eta gaurkoan elkarrizketen tartean historia kontuak izanen ditugu, horretarako kolaboratzaile batekin egoteko aukera izango dugu, Peio Iriarte gaurkoan Xaloa telebistan izanen dugu, Amaiurko batailaren inguruan hitz egiteko, 19. mendean izandakoa. Eta horren ondotik, Zaratak tartean gaurkoan saretik izango dugu ostegunero bezala.